Egunon, nire komunikazio buruari esango dio, bera bidaltzeko beti nire kurrikuluma, berak nik baino asko hobeto idazten duelako. 15 minutu ditut nire hitzaldia egiteko, eta banituen zenbait gauza prestatuta. 3 diapositiba nituen, bakarra erabiliko dut ordea, eta monotonoegia izan ez dadin eszenariotik mugituko naiz, behintzat hori deigarria izan dadin. Con el movimiento. Behintzat mugimendua deigarria izan dadin. Errepide, segurua errepide, berdea bada, gure Espainiako elkarteak duen erronka horietako bat. Eta errepidea adimendu nahi ere, heldu behar diegu. Baldin eta berritasunik ekarri nahi badiogu gure ereduari zaharkituegi gera ez dadin. Errepideak ezin dira zerbitzua ematen aritu bi eredurekin. Errepide ohikoak eta errepide egokituak landu behar ditugu. Iruditzen zait arazo sistematikoei aurre egin beharko diegula bi ereduetan ere, eta irtenbideak bilatu beharko ditugula, izenburua dioen bezala betiko arazoentzat ere. Eta sailburuak hasieran esan du, irtenbide batzuk proposatu behar ditugu, baina horretarako diagnostiko bat behar dugu. Eta gaur egun, diagnostiko horretan ikusten dugu, datu batzuk oso tematuta daudela. Ez da aldatzen istripu tasa hori, puntu bat gora, puntu bat behera ebiltzen da. Eta agian sentsazio orokor horri engainatzea lortuko dugu, baina ez dugu lortzen datu horiek amaitza. 2025 amaieran gaude, eta benetan istripu tasa eta hilkortasun tasa 50% murriztu nahi badugu, ez behar horietan, ezakit itxusiren bat izan, edo politikoki zuzen jokatu. Ezin dugu tratatu herritarra ergela izango balitz bezala. Bai? Ezin dugu esan konpromiso bat hartuko dugula, ezin badugu benetan konpromiso hori hartu. Eta Aitorrak esan du, bide segurtasunerako sistema segurua behar ditugu, sistema seguruen printzipioak eta kontzeptua behar ditugu, barneratu egin behar ditugu. Arazo hemen da ez dakigula zehazki zer den sistema seguru hori. Eta gainera, iruditzen zaigu inbertsiorik egin gabe sistema seguru bat lortuko dugula. Eta hala, bi premisa horiek kontuan hartuta, arazoak larriak dira. Sistema seguruak 3 gauza esaten dizkigu argi eta garbi, lehenik eta behin. Gizakiok akatsak egiten ditugula. Ezin dugu borrokatu gizakion akats horien kontra. Beti egingo ditugu akatsak gizakiok. Eta helburua izango litzateke heriotzarik ez eragitea gizakion akats horiek. Eta hor eskura ditugu prestakuntza, ibilgailuak, azpiegiturak, segurtasun aktibo eta pasiboko elementuak, beraz gizakion akatsak, saietxe ezinak dira. Hor, aukera izango litzateke agian ibilgailua autonomoak erabiltza, baina eszenario horiek ez daude hemen, oraindik ez dira egingarriak. Bigarrenik esaten digu, gizakion gorputzek muga batzuk dituzela, muga fisikoak, eta horiek ez direla bateragarriak energia disipazio batzuekin. Hau da, istripuren bat gertatzen baldin bada, ingenieritzaren ikuspegitik, energia disipazioa bateragarria izan beharko litzateke gizakion gorputzen absortzio gaitasunekin. Eta gutxi dira edo txikia dira. Absortzio gaitasun hori beraz, disipazioa ere txikia izan beharko da. Eta esaten duen 3. gauza da, giza akatsak gertatuko badira oraindik ere, eta gizakio gaitasun mugatua baldin baditugu, eta badirudi gure gorputz fisikoa ez dela aldatuko pelaburrean, orduan egin beharrekoa izango da, inbertsioak egitea ibilgailuetan, azpiegituretan, eta horien teknologietan. Eta inbertsioak bietan egin beharko direla eredua hobetu ahal izateko. Heriotza eragin ez dezaten gizakion akats horiek eta ahal dela saiesteko akats horiek izango dituzten ondorioak. Eta noski, horrek kontzientzia ekartzen dio herritarrari,
eta egokitu egin beharko litzateke ere administrazioa zehapetzeko duen gaitasuna, baina ikusten badugu gure herrialdean zer neurri hartu ditugun azken hamarkadatan heriotza tasa murrizteko, batez ere erabiltzailean jarri da arreta. Arni bota zaio errua eta errua bota ondoren gainera estutu egin diogu. Espainiak ez du askoz gehiago egin, hori oso ondo egin du, baina ez du askoz gehiago egin. Azpiegiturak berdinak dira, autoeskoletan sartzeko modua berdina da. Agian ikastetxeetako prestakuntza ikuspegi apur bat desberdina izaten hasten da. Baina funtsean herrialdeak ondo egin duena, abiadura, alkola eta gerrikoa kontrolatzea da. Gaur egun gerrikoa asko erabiltzen da, egia da istripu hilgarrietan ez zirela gerrikorik eramaten, hain zuzen ere ez eramatelako, haien energia disipazioa kontroli gabeagoa zela. Egia da belaunaldi berriek ez dutela ulertzen alkolarekin gidatzea, gauza bera gertatzen gure belaunaldiekin. Lehenengo egunean datu izugarria eman zidaten, Espainian egunero motoziklista bat baino gehiago hiltzen dira, 400 hildako urtero. Hildakoen targeta duela 20 urte, 18-25 urte, gaur egun hiltzen ari diren berberak dira. Target 48, 55 urte. Hau da, arazoa ez da gazte jendea oinordetzan hartzen ari. Arazoa eramaten ari gara, kontzientzia mota hori ez dugunok. Eta beraz ez gara jabetzen mugikortasun mota horren kaltaberatasunaz. Beraz, noski erosten ditut sistema seguruaren kontzeptuak, baina sistema seguruaren kontzeptua suediar filosofiatik dator. Suediako filosofiak erabakitzen duelako ez dela onargarria errepidetako mugikortasunean hildako biktimarik. Jarraian, azpiegitura guztien azterketa egiten dute eta azpiegitura berri horiek nolakoak izan behar duten definitzen dute. Eta jarraian 20 urtez izugarrizko diru kopuruak emaraten dituzte herrialdeko errepide guztien benetako konfigurazioa aldatzeko. Istripua, energia disipazio minimoko baldintzetan gertatzea lortu arte. Besteak beste, 2+1 errepidea asmatzen dute, baimentzen duena autobia bat egiteko dirurik ez duzunean, galtza da bere izien errepidea, errepide segurua egiteko aukera ematen duena. Seguru bat egiteko aukera ematen duzu. Beraz, egin behar dugun lehenbiziko gauza da, sistema seguruaren sistema hori sortu, gero baliabideak jarri sistema hori elikatzeko, eta hirugarrenik gai izan behar dugu errepidea definitzeko modu aldatu beharko dugu, ze ibilgailua astunen kopurua ez da bera, batzuetan eta besteetan ez da txirrindulariena ere, edo motor zaleak dabiltzanak, eta bar, eta bar. Eta hoietako bakoitzak ekipamendu egokia izan behar luke, alik eta istripu gutxien gerta daitezen. Beste zerbait ere ez gara egiten ari, Europako zuzentaraua ez gara aplikatzen ari. Hor argi esaten zaigu, ze tresna jarri behar ditugun mahai gainean, ingenieritzaren ikuspegitik optimizazio lan bat egiteko. Ingenieritza eta erabiltzailearen beharrak. Auditoretzak, segurtasun erabilera estrategikoa, edo istripu asko gertatzen diren tarte horiek minimizatzea, etengabeko hobekuntza, eta bar. Baina ze arazo daukagu hor? Europatik zuzentarau bat etortzen denean, Europako sare osoan aplikatu behar da hori, errepide guztietan. Eta jakina, autobideak izaten dira hor nagusi. Badakigu funtzionatzen dutela zenbait tresnak, baina horiek sarearen 10% besterik ez ditugu aplikatzen, eta gainera sare hori da seguruena, beraz zerbait ez gara ondo egiten ari. Segure kasuan arazoa dago errepide konbentzionaletan.
Errepide horiek oso anitzak dira, oso ezberdina dira, ezaugarri ezberdina dituzte, funtzionaltasun ezberdina dituzte, baina denak modu berean tratatzen ditugu. Eta beraz, arrakastarako aukera gutxi dago jarduera horietan. Hortik aurrera, zer eskatzen dugu guk? Igorrek esan duen bezala, ibilgailu berrien gaitasun guztiek aplikatu behar ditugu, sentsore pila dauzkate, adibidez, abiadura asko jaisten denean, abiaixatzen dizu, edo, era guztietako abisok ematen dizkitute sensore horiek. Orain, beste aldera pasatuko naiz. Ohiko edo betiko arazoenera, bidetik ateratzea, aurreratzea, bidegurutzeak. 85% bidean hiltzen diren hoien artean, hemen daude konponetan. 40 bidetik atera direnako, 25% bidegurutzeetan, 20 aurreratzerakoan. Eta 85% hori uste oso adierazgarria dela. Baina 40 hortatik abiatzen baldin bagara, izango litzateke, hasieratik abiatzea. Nola konpondu bidetik ateratze hori? 3 modutan, ustete, ahotsa altxatzen ari naizela, ez berotzen ari naiz. 3 urten bide. Oztopoak kentzea, errepidetik, alegia, oraindik ere, oztopoak daude gure errepidetan, eta horiek ez dira bateragarriak energia antisipazioarekin, eta gizakio bizitzarekin. Bigarrenik, oztopo hori kendu badezakegu, baina beharrezko baldin bada jartzazu distantzia jakin batera. Ze horrela ez da ibilbide deskontrolatu baten bidean jarriko. Ze, hortik irauli egin daiteke ibilgailu hori. 3. ezin baduzu osagai hori kendu, ezin baduzu urreratu, orduan babestu ezazu, arren. Ze oztopoa dauzkagu, baina babestu gabekoak, eta zein da hor daukagun arazoa, oso arazoa handia daukagu. Naiz eta esango diguten, eta buruan sartzen saiatuko diren, bidetik ateratze hori lotutan dagoela abiadura handiekin, badirudi bestelakoak direla arazoak, nekatuta egotea, despistatzea, eta akatsak egitea, eta Horrek esan nahi du, edozein puntutan, errepide batean gertatu daitezkela horrelako bidetik irtetze horiek. Ze lehen konzentrazio bat zegoen tarte jakin batzuetan gertatzen zen hori, zergatik lankarga gehiagizko bat egoten zelako. Non, erabiltzaileak erabaki batzuk hartu behar zituen, informazio oso lausoa erabiliz, eta hor erratzen baldin bazen, puntu jakin horretan erratuko zen, baina hori jada ez da gertatzen. Ze puntu beltzoiek desagertzen doaz. Egun, edozein puntutan, errepiden edozein puntutan gerta daitezke horrelako istripuak bidetik ateratzeagatik. Eta hori da daukagun arazo larria. Zaurgarrietan nahi sartuko, animalien kontuan ere ez, hori ez talako hain larria izaten, txapa arazoa sortzen dituelako, baina hiriari lotutako kontuetan sartu nahi nuke. Zintzo, hitz egitekotan, esan beharko nuke, hiria ondatu egin dugula, nahi gabe ondatu dugu, baina ondatu egin dugu. Alegia, ez dirudi zilegi mugikortasuna oroar mugitzen ari denean bestelako eszenatoki batzuetara, non energia zinetiko disipazio maila txikiak ziurtatuz, hiri barrua ez izatea inguru seguru bat. Eta hori gure arazoa da, gure errua da, ez oinezkoarena. Ze gaur egun, hiri barruan gidatze
horretan arrisku bat dago, etengabeko arrisku bat dago zaurgarrien dan horrentzat. Ze patinete bat orduko 30 kilometroan baldin badoa, 80 kiloko pertsona batek baldin badarama, energia zinetikoa handia da kasu horretan. Eta hiri arteko mugikortasunean egiten ari garen aurrerapen horiek ez garen eramaten ari hiri barruetara. Eta bizikidetza inguruetara joan behar dugu, ala segregazio inguruetara. Nik ez dakit, nik hor ez daukat erantzun bat. Baina beti bizikidetza eta beti segregazioa badirudi ez dela irten bide egokiena izango. Beraz, etengabe hausnartzen jarraitu beharko dugu, ikusteko ze kontzeptu sartu nahi ditugu sistema seguru horri dagokionez, eta eraman ditzagun horiek hiri ingurura, ze poz gehiago jasoko ditugu. Eskerrik asko eta egunon.